Bueno, eguerdi on guztioi eta eskerrik asko etortzagatik. Ezaguna denez, 2024ko aurrekontuen inguruko akordioa lortu dugu Nafarroako gobernuarekin eta horren berri emateko deitu zaituztegu negoziazioan parte hartu dugun Adolfo Araizek eta nik neuk momentuz ni bakarrik nago, baina berria eman nahi dizuegu. Akordioaren bidez, Euskal Herria Bildu Nafarroa, talde parlamentarioak, konpromisoa hartzen du 2024ko Nafarroako aurrekontu orokorraren legea onartzea ahalbidetzeko abstentzio bidez. Ez dira guk egingo genituzkeen aurrekontuak, baina Nafar jendartearentzat funtsezkoak diren gaietan aurrera egiteko aukera emango digute. Nafarroan bizi eta lan egiten dugun pertsona guztiontzat. Legegintzaldiko lehenengo akordio garrantzitsua da. Eta uste dugu ditugun erronkei erantzuteko beste askoren aurrenekoa izango dela. Aberastasunaren banaketa, zerbitzu publikoak indartzea, eskubide gehiago, demokrazia, Euskal Herria Bildun uste dugu pertsonak erdigunean jartzen direnean eta akordiorako borondatea dagoenean aurrera egiten dela. Hori da akordio honen abiapuntua. Lehentasunak argi dituzunean posible da jendearen bizitza hobetzen duten akordioak lortzea. Akordioak lortzeko gai garelako jendea erdigunean jarriz. Eta bide hori albiste ona da Nafarroako herritarrentzat. Akordio ona da. Eta albiste ona da. Beste behin erakutsi dugulako posible dela eskuinaren alternatiba den gehiengo aurrerakoi eta ezkertiarra eratzea. Bederatzigarren urtez, UPN-ek eta eskuinak ez dituzte Nafarroako politika publikoak baldintzatu. Eta hori posible izan da Euskal Herria Bilduk horren alde egin duelako. Urte hauetan, gure lanarekin, Nafarroak arlo sozialean, ekonomikoan eta demokrazian aurrera egiteko norabidea finkatu dugu. Eta akordio hau lortzeko, ambizioz jokatu dugu, azken urte hauetan egin dugun bezala. Eta pozik, daude, gaur sinatu dugun akordioarekin. Gure ekarpenei esker aurrekontuak hobetu ditugu. Eta epe luzerako begirararekin egin dugu. Urte honetan, arlo sozialean aurrerapenak izateko eta zerbitzu publikoak indartzeko konpromisoak lotuz eta horietako batzuetan legealdi osorako ikuspegia proposatuz. Esan genuen bezala, aurrekontuen aurreproiektuak gure ekarpenak jasotzen zituen. Gobernuak gure proposamen guztiak txertatu ditu eta orain akordio orokorron honen bidez, konpromiso politikoak ere adostu ditugu. Akordioa badaukazue, baina horietako batzuk nabarmendu nahi ditugu. Orain, aberastasunaren banaketari dagokionez, gobernuak garrantzi handiko hiru konpromiso hartu ditu gurekin. Azterketa batzorde bat sortzea 2025erako zerga erreformak proposatzeko, mutualisten erreklamazioei irtenbidea ematea eta lantalde bat sortzea pentsiodunei hilean 1.080 euroko gutxieneko errenta bermatzeko 2025erako. Zerbitzu publikoak indartzeko besteak beste, zaintzaren arloko neurriak eta konpromisoak adostu ditugu aurrez aurre dugun erronka handienetako bat da eta. Gobernuak zainketen aldeko politika eraginkorra garatzeko konpromisoa hartu du. Zainketen foru itunarekin bat egingo duena. Gainera,
adingabe, adineko, eta edo mendekoentzako zuzeneko arretaren mapaketa egingo da dauden gabeziak identifikatzeko. Eta lortu dugu mendetasuna baloratzeko denbora murreztea. Gizarte eskubidetan 2,3 milioi euroko partidak gehitu ditugu aurrekontu hauetan. Besteak beste, Nafarroa osoan etxeko arreta zerbitzuaren plana zabaltzeko eta eguneko zentroak indartzeko. Eta gobernuak gizarteratzeko plan estrategiko bat egingo du etxerik gabeko pertsonei arreta emateko sistema berri bat bermatzeko. Beste aldetik, berdintasunean, akordio horri esker, gobernuak evaluazio tresnak sortuko ditu urtero berdintasun politiketan duen eragina baloratzeko. Eta toki erakundeetako berdintasun teknikarien koordinazio esparru egonkor bat sortuko du. Hezkuntzari dagokionez, 0-3 zikloa gure akordioetan dago berriro. Orain dela egun gutxi batzuk, gobernuak iragarritako doakotasuna posible izan da hain zuzen Euskal Herria Bilduk azken urteetan helmuga horrekin egindako lan edota ekarpenei esker. Eta gainera, nabarmen hobetu dira zikloko lan baldintzak. Ildo horretan, aurten milioi bat euroko ekarpena egin dugu. Eta konpromisoa hartzen du Udalerrien Federazioak zikloaren kudeaketa ereduari buruz onartutako neurriak kontuan hartzeko. Osasunaren arloan gobernuak hainbat azterketa egiteko konpromisoa hartu du. Besteak beste, osasun pribatura egiten diren bideratzeak murrizteko edo diagnostiko eta tratamendu zirkuitu azkarrak sortzeko. Herritarren eskubideak ardatzean hizkuntza eskubideak nabarmendu nahi ditugu. Helduen euskalduntzearen doakotasunaren bidean aurreko urteetako ekarpenak egonkortu ditugu eta aurtengoarekin 2021eko partida bikoiztea lortu dugu. Guztira 1,27 milioiko ekarpena da eta aurten partida hau 2,4 milioira iritsiko da. Doakotasunetik gero eta gertuago. Gaudela, esan dezakegu. Gainera, beste urte batez, komunikabideetan euskararen presentzia bermatzeko eta euskarazko edabideekin digitalizazioa bermatzeko laguntzak handitu ditugu. D ereduari dagokionez, D ereduko eskaintza berriak matrikulazio aldia baino lehen behar bezala sustatzeko akordioa lortu dugu. Adibidez, Lezkaidun gertatu dena gerta ez dadin. Eta protokolo bat egitea D eredua ezartzeko epeak eta baldintzak ezagutu daitezen. Udalen eta toki entitateen babesa izan da gure negoziazio guztien beste ardatz nagusietako bat. Toki erakundeen finantzaketak jauzi handia eman du azken urteotan gure akordioei esker. 2021ean lortu genuenari esker, urtez urte handitu da toki entitate guztietara bideratutako dirua. Aurten akordio horren aurretik jasotzen zutena baino 61 milioi euro gehiago izango dituzte. Orain, gobernuak konpromisoa hartu du toki administrazioari buruzko foru legea garatzeko eta mekanismoak sortzeko eskualdeen eta toki erakundeen eskumenen banaketari eta finantza nahikotasunari dagokionez. Lurralde kohesioaren eta lurralde kohesioaren legea onartzeko 2024an eta kirol azpiegituren plana berrikusi, eguneratu eta funtsez hornitzeko. Gainera,
sinatu dugu toki entitateen defentsa eskumena erabiliko duela Eliza Katolikoaren inmatrikulazioen aurrean bulego bat sortuz kontsultarako, aholkularitzarako eta udal eta kontzejuen federazioarekin lankidetzan aritzeko. Beste aldetik, toki entitatei klima aldaketaren erronkari aurre egiteko baliabideak eman nahi izan dizkiegu. Energiaren arloan 2 milioi euro baino gehiago jarri ditugu. 1.000.000 euro gehitu ditugu energia berriztagarria sortzeko tokiko energia komunitateen proiektuetarako eta 1.000.000 erdiko hitzarmen bat bultzatu dugu Iruñeko udalarekin energia komunitateak martxan jartzeko. Arlo horretan gainera Euskal Herria Bilduren partida batek finantzatuko azterketa bat egiteko konpromisoa hartu du gobernuak. Nafarroako deskarbonizazio prozesua aztertzeko eta zer eredu ezar daitekeen ikusteko. Eta etxe bizitzaren arloan, etxe bizitzen merkatu tentsionatutako eremuak udalerriekin batera ezarriko dira eta alokairuko foru poltsa bultzatuko da. Industriaren arloan lortu dugu beharrezko lege aldaketak egitea merkataritza txikia babesteko eta enpresa eredu berri bat bultzatzeko diru laguntza publikoetan klausula sozial eta deslokalizazio berriak ezartzea. Eta kulturaren arloko inbertsioan Nafarroako aurrekontuaren 1,5%-era heltzeko konpromisoa zehazten da. Amaitzeko, azpimarratu nahi dugu, gehiengo sozialaren baldintzak hobetzeko adostu ditugula, bai neurri ekonomikoak, baita konpromiso politikoak ere. Eskuinak, zarata egiten duen bitartean, guk hitz egiten dugu, negoziatu eta akordioak lortu jendearen beharrak erdigunean jarrita. Bueno, pues,